animaliekin ez, nungoa. Oianeko animaliekin dantzatu behar dugula. Bega, zoaz, aldatzera. Ez du inoiz ikasten. Zergatik? Horatzen. Ez du kasurik egiten? Ez da adi egoten? Zuek egoten zarete adi. Venga, pues. Emaiok animaliei. Ea ba! Dantzatzera, Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. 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 Ongi! Zeinen ongi! Baina... Zenbat animalia ikusi ditugun, ez da? Zenbat animali A, euskaltzaindi A. A organikoa. Adibidez? Ze animalia? Adibidez, krokodiloa. Ai, sugea. Sugea. Nola ibiltzen da sugea? Motel. Eta... Barraskilloa. Barraskilloa mantxo. Barraskilloa. Eta... Txantxangorria! Bai, denak ibiltzen dira oso ongi. Bai. Pertsonok bezala, baietz. Eta desberdin. Bai, bastoratuko dut hau... A ber! Orain, ibilerak eta sartuko gara hortik, Tita hartuko baten bat eta venga, ingo... Ibilera? Daitzen da, bera, konga, ez? Konga. Ea nola moldatzen garen. Bea, astoratuko dena, ekatzea. Bea, gora, torriara. Bea, gora. Ea. Gora. Bea. Ai. Gora garuntza, Bea, emaio musikali. Eneko, begira. Opa porrotx, txapeldun. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Matxin saltoa. Guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Txingo goka, guazen berriz astera,
desberdina bezain berezia. Karramarroa, karramarroa. Guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia. Modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Hankapuntetan, hankapuntetan. Guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia. Modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Pinguinoa, pinguinoa. Guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia. Modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Desberdina bezain berezia. Ongi! Guaze pozik gabe, gelditu hemen lasai. Guazen dantza egitera. Ze poza! Hau poza. Bai? Gaur bengo itxeak astean, hau ze poza. Bai, Izugarria. Bea maio musikari. Bai, fuerte! Pozik! Ui! Ea nordakien! Pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude gira buelta eman, pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude oiu egizu, pozik bazaude oiu egizu. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude oiu egizu. Ai, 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 ai! Ui, aixo. Ene! Oso maitea. Ui! Ze pozik, eta ze beroa. Ze beroa! Noiz nagoen pozik? Noiz zaude zu pozik? Euskal Herriko hiriburuko festetan. Ah, festetan! San Ferminetan. Ah, zergatik San Ferminetan? Ba... Zer daude? Toreatu! Ni hori zagostatzen. Ni encierroa baina zezenketa... Baina zer da San Ferminetan? Pirata. Ondiak eta festa askotan ere. Erraldoia! Bai. Venga, erraldoekin! Venga, Ah! Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau.
Ze ongi. Bai! Polita. Ze dantzari polita, Bai. Bueno, denak, denak, ze Hau polita. beroa. Ja, etxera joateko. Bazkaltzera, ez da? Bai. Bai, ez? Batzuk seguru askaldu dutela, txikiek. Ez? Ez? Ez. Bala, agurre, zoazte bazkaltzera, agur. Bagoze. Bueno, Ba, orduan lagundu beharko diguzue. beste bat. Bai. Baina, isilik, adi egon behar duzuelako. Kasu egin, ea Venga, zer va. esaten duen. Venga, haundie, Queen, To, txa. To, txa. Oso ongi! Ongi. Eta orain, nirekin egin nahi duenak pixka bat, zailagoa izango da, Hau baina da, polita, aurrentzat. Adi! Tapatantzan, tapatantzan, Ban. Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak! Alaiki abesten dugu, osongi! Alaiki kantatzen dugu, hori da! Alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak! Fuerte! Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen osongi, hori da, bega, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu osongi, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, sudurra, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, sudurra, ipurdia. Sudur bat aurpegian gainean, bi begiak guztira, irudira eta oarekin lau. Gaitxalo. Zenbatzen, ari naiz jolasten ari naiz ikasten, ten. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Horra, gure olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago. Horra, gure olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago. Ea! Ole olentzero, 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 ole olentzero. Aizu, venga, Toni! Eskerez mintzatu, entzun, lagun, lotxara luzatu. Aizu, lagun, eskerez mintzatu, entzun, lagun, lotxara luzatu. Hori da, iapa!
kalian gora zezena. Ai, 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 kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Bueno. Aizue, Ingo azkena, ez zarete, data berezia direla eta... ez zarete No nekatzen. etorriko ahora tipo jatorra, Nafarra. Hola. Orentero. Eta zerrekarriko du Olentzero? Baskatuko diogu, opariak ez, lagunak, eta demora jolasteko, eta etxerako lanez izatea. Kontxo, Bai, lagunak eskatu baritugu. dirua! Lagunako be, eta... Diruarekin garbitzenen ipurdia. Eta egia da, Fuera dirua. Eta erakusten du, ipurdia. Bi begi izut hemen atzean. Ai. Eta gero nago aste bat begi horiekin, Ai, horatzen. aizue, ezagutzen duzue, oraintxe pixka bat dantzatu duguna, ez da, Olentzero, ez da? Baina, orain egin behar dugu bere dantzarekin, Hori da, zaila da, pixka bat zaila, baina oso polita, zaiatuko gara? Egin behar dugu, begira, lehenengo oso erraza da. 1, 2, 3, 4, 8, 10, 20. 6, 7, Ah, eta salto. Bai, ea! Horrela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oso ongi! Oso jogi. Prest Eta gaude! azkena, beraz, atope. Atope. Gurasoak ere bai, Ai, Eta izebat oso moñas bat, asko dago. eta aitonak eta monak eta dena. Vale, ebaiok. Bentxalo, Pintxalo! Bam, bam! Olentzero, ole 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 olentzero. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Horra, gure olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago. Horra, gure
Txapeldun! Txapelduna, bosteko hori! Katxiz, katxiz. Guapa. Arai, bosteko? Oso ongi, preciosa. Oso ongi, ai, Dantzari, nekatzi, beroa duzue? Oso ongi, Ez? Nekatuta iztare? Guapa. Ni bai? Eta gozea? Oso jogi. Ez? Ni, Bueno, ongi Ni pasa, gozo eskerrik dagoen. asko, bale? eskerrik asko! Agur.